Kaixo lagunok, gaur Hortzadar Arraina deitutako liburua irakurriko dugu. Kolorez betetako istorio bat da. Espero dut pilo disfrutatzea. Aurrera. Hortzadar Arraina. Bazen behin, oso urrun, itsaso sakonean, bizi zen arrain bat. Etzen arrain arrunta, inondik ere, ozeano osoko arrainik ederrena zen. Bere ezkata jantzi hortzadarraren kolore guztietako distirak zituen. Gainerako arrainek miresten zuten haren eskata jantzi koloretsua. Hortzadar arrain deitzen zioten. Zatoz, Hortzadar Arrain! Zatoz gurekin jolastera! Baina Hortzadar arraina haien artetik igaro eta urruntzen zen, isilik eta harro, bere ezkaten dirdira erakutsiz. Behin, arraintziki urdin bat atzetik joan zitzaion. Hortzadar Arrain, itxaron! Eman iezadazu zure ezkata dirdiratzu horietako bat. Oso politak dira eta zuk asko dituzu. Nire eskatetako bat zuri emateko? Baina zuk zer uste duzu? Oihukatu zuen Hortzadar arrainak. Alde hemendik. Izuturik, arrain txiki urdina igerian urrundu zen. Azaldatuta kontatu zien lagunei Hortzadar arrainarekin gertaturikoa. Harrezkero, inork ez zuen ezer jakin nahiarekin, eta beste alde begiratzen zuten ondotik igarotzen zenean. Zertarako zituen Hortzadar arrainak bere eskata dirdiratzu zoragarriak, jada inorez bazuen liluratzen. Ozeano osoko arrainik bakartiena zen orain. Egun batean, bere nahigabea adierazi zion itsasizarrari. Hain ederra izan da? Zergatik ez nau inork maite? Koralezko uharriaren atzeko zulo batean bizi da oktopus jakintsua. Hark lagunduko dizu behar bada. Esan zion itsasizarrak. Hortzadar arrainak zuloa aurkitu zuen. Ilun zegoen. Ez zuen ia ezer ikusten. Batean, bi begi dirdiratzu agertu zitzaizkion aurrez aurre. Zure zain nengoen. Esan zuen oktopusek ahots sakonarekin. Olatuek zure historia kontatu didate. Entzun nire aholkua. Oparitu
zure ezkata dirdiratzuetako bat arrain bakoitzari. Orduan, etzara izango ozeanoko arrainik ederrena, noski, baina pozik egongo zara berriro ere. Baina... Hasi zen esaten hortzadara arraina. Oktopus, ordea, tinta hodei ilun batean desagertu zen. Nire ezkatak oparitu? Nire ezkata dirdiratzu zoragarriak? Pentsatu zuen hortzadara arrainak larrituta. Ez, sekula ez. Nola izango naiz zoriontzu horiek gabe? Pentsatzen ibili zen. Batean, hegal baten ukitua nabaritu zuen. Arrain txiki urdina hantze zegoen berriro ere. Hortzadar arrain, ez azerretu, arren. Emadazu zure eskata dirdiratzuetako bat, txiki bat. Hortzadar arrainak zalantza egin zuen. Ezkata dirdiratzu txiki bat, Pentsatu zuen. finean ia ez dut sumatuko haren falta. Kontu handiz, hortzadar arrainak tira egin zion bere jantziaren ezkata dirdiratzu txikienari. Hartu, hau zuretzat. Eta orain, hotz nazazu pakean. Mila esker! Esan zion arrain txiki urdinak pose zoratzen. Maitagarria zara, hortzadar arrain. Hortzadar arraina oso arraro sentitu zen. Denbora luzez egon zen arrain txiki urdinari begira. Bere eskata dirdiratzua jarrita, poz-pozik uretan ara eta ona igerian, urruntzen zen bitartean. Arrain txiki urdina tximistaren pare zebilen uretan, bere ezkata dirdiratzuarekin. Handik utzira, beste arrain batzuek inguratu zuten hortzadar arraina. Guztiek nahi zuten eskata dirdiratzu bat. Eta hara non, hortzadar arraina bere eskatak banatzen hasi zen, ezkerrezkuin. Eta banatu ahala, gero eta poz handiagoa sentitu zuen. Urak zenbat eta dirdira handiagoa bere inguruan ikusi, orduan eta hobeto sentitzen zen arrainen artean. Azkenean, hortzadar arraina eskata dirdiratzu bakar batekin geratu zen. Beste guztiak oparitu zituen, eta zoriontzua zen, inoiz baino zoriontzuagoa. Zatoz, hortzadar arrain! Zatoz gurekin jolastera! Deitu zioten. Banoa! Erantzun zion hortzadar arrainak, eta poz-pozik joan zen beste arrainengana.
Hortzadar arrainak eskata bakar batekin gelditu zen. Beste guztiak banatu egin zituen, baina zoriontzua izan zen orduan, eta lagunak egin zituen. Betirako norbaitekin jolastu ahal izango zen. Horregatik hain garrantzitsua da. Pozik egiten gaituena besteekin konpartitzea. Nahi baldin badugu noski. Baina horrela, gure zoriontasuna besteekin batera banatu dezakegu eta guztiok elkarren artean disfrutatu. Eta hala basan edo ez basan, zer dadila kalabazan eta atera dadila zuen herriko plazan. Musu erraldoia guztiontzat. Hurrengora arte!